dena batea, ez? Ordenadore egonak esango dira, baina hor barru hortako mutiloien pentsamentu danak jarri bebaleke emakina berko lieke. Bai. Zeba pentsamentukoa. Bai horixe. Orio, 2 segunduta 29 errenta du Kostaperen aurretik. Bi hauek dira favorito nagusiak. Trintxerperi Oriok 6 segundu, 100koak ere bai. Ja. Abiatu dira, Jaun Andreok, abiatu dira untziak. Gogoratu, 11 segundutan ditugula, txanda nagusiko 4 arraun elkartetako ordezkariak. Lehen kaletik Kostape, bigarren kaletik Galiziarren Tiran, hirugarren kaletik Orio, laugarren kaletik Trintxerpe. Ez harritu ikusentzule, berandu xamar hurbildu baldin bazara, jakin ezazu, Tiran, Santanderrek utzitako traineruarekin ari dela leian, hori izan da azkenean Jose Manuel Francisco entrenatzaileak hartutako erabakia, eta patroilanetan ere gaur bera doa, Raúl Rey kanpoan utzi du. Gogoan izango duzu joan zen igandean maniobra bat arteko azerretu egintzela Jose Manuel Francisco, eta gaur berak arraun luze hartza erabaki du Baserri. Bueno, pixka bat ikusirik, ez dakit, hemen erdiraruntz bultza ote zion pixken bat Kostapek eta hor istilo txiki batzuk, ez istiloak arraunean eta gutxi hori, baizik eta hauekin balu hobeto jokabide hau eta horrela, ez orduan, bueno, agian gaur dena joku andonez, berak aukeratu du, bera ateratzea eta berarik gertatzen bazaio baixilik egon berra, ez behar da entrenatzailea eta. Pabeslea zer izango da edozein kasutan, Estropada garrantzitsu honetan beste bati propaganda egitea, Jose Luis Korta, ez da broma, Ez da broma, Baina hori ez da gure kezka nagusia. Asko ze preciso da ontzion bat bilatzea, ez? Eta esan behar da, hemen 6 ontzigile baten aurka daudela, ez? 6, barkatu, 7 amilibia eta kuesta bat, ez? Eta Oriotarrak Galiziarren untziarekin badute beste bat, txiki untzia milibiak eginikoa, baina hor ditugu. Oso parean eta gogor abiatu dena Tiranda, Tiranek indarra hundizekin dio hasierako txampari, ikusi beharko dugu gero indar horien mantentzeko gai diren. Momentuz estropadaren buruan Tiran, bigarren posturako Kostape eta Orio, laugarren Trintxerpe, baina oso parean dira denak, Tiranek tosta pare bateko abantaila Baserri. Zertxo bat aurreago ikusi da irterako momentu hortatik txampori, badirudi, irterare palada bat aurrea hartu balu bezala, azkarrago ibili da, eta segituan tosta baten aldea batera du eta mantendu egiten da, ez? Ikusi berda gero beti aipatzen duguna, ez? Talde batzuk txampa luzeago ematen dute, beste batzuk beren erritmoa azkarrago hartzen dute, eta horre aldeak egoten dira, ez? Hemendik aldea ja hori islau pasa eta ja itsaso librea jotean hor inon babesik gabe hor parekatu egingo diedenak, ez? Baina edozein kasutan argi dago momentuan Tiran ongi ari dela eta Kostape sufritzen ari dela lehen kaletik, Jose Luis Korta. Hemen momentuetan ikusten da hemen molatu gehiena moituran hemen daka. Hor bi salto txikin ditu eta geritu daia treinero bat atzen dut. Hori jo ondo dikoa eta Trintxerpe bai ondo, Trintxerpere ongi ari da laugarren kaletik. Ondo. Egun guzian zehar hori da, eztabaida badirudi Kostape eta Orio dela, baina horri xili Trintxerpe bertan dago oso diferentzi gutxikin eta ikusi berda, azkeneko hemen egin dien estropadetan erakutsi duna Trintxerpek, barruraruntz oso ongi etortzen dela, oso azkar eta hor ziabogan denborazko galtzea lortzez badu, nik uste dute hor gainien egongo dela. Eta komentatu dugun estrategia aste osoan zehar, momentu bat Valentin, argi dago hemen bandera irabazi nahi duenak, helburu bezala txanda irabaztea izan behar duela. Gero matematikak ikusiko dugu, baina helburu nagusia txanda irabaztea, bestela jai dago. Ikusten da gainera segurillo ja aurre ikuala, Kostape ikusten da patroia behi da. Estia bat dika, bentakak estia behek ezarre, baina zaila da, pixka datzea gelitziagoan, burba lan handia egiten du, behitzen zaret Kostape, geho galdu berdula gehiena, normal. Gaur hortikan, abantatze bali mau estropa hori jo kostau notia, txapo, Kostape. Datu berezi bat, palka handia atera du Kostapek, handi xamarra iruditzen zait behintzat, eta bakarra da, palka eta guztizor lanean. Baina joan den igandean ikusi genuna, baina txikiagoa da, Ura izugarria zen. Ura izugarria zen, eta ja konkorrek izako egalak tinta hola egoan giza baino ez. Denak atera die pixka batekin, espadare. Espadan, ez? Hau garrantzitsua da, eta hor olatu bat zerbait eta ikusten da, ez? Besteak daukatena gutxinean traba gutxi egiten du eta eozer gertatzeko ere mesede handia, ez? Bueno, Valentin, aurrera, batipat lehen txandako denbora ofizialak ere apuntatzea bada espadan egokia izango da, eta aurrera.
Bueno, denborak hauek izan dira 35 irabazlearentzat, 35 Hondarribiarentzat. Barkatu, Astillero Hondarribi nola izan da hori, gure ustez Astillero gaurre hartu du, Valentin. Alaxe da, baina badakizu epaiek ez dituztela eunenekoak ematen estropada bukatu arte. Orduan, bi eman diete depora berbera, 35-tekoa. 35 bientzat hori da denbora momentuz azaldu dutena, baina eunenekoa gordeta, ez? Hori da. Eta gure ondoan, beste alde batetik Jaime daukagu, hemen Galiziarren ordezkaria. Bueno, cambio de embarcación, cambio de patrón, parece que de momento habéis acertado, ¿no? Sí, parece ser que sí. Apostamos un poquillo a todo o nada y de momento pues nos está saliendo bien. Queda todavía mucha regata, esto es el principio, esto no quiere decir nada. Hay que ir virar y sobre todo la vuelta para aquí, que nuestro, digamos, punto débil es las empopadas, a ver si acertamos con el barco y a ver si podemos aprovecharlas un poquillo mejor que la semana pasada y aguantarnos ahí arriba. Ahí está quizá la clave, ¿no? La semana pasada anduvisteis bien hacia afuera, pero os hundisteis luego. Sí, en la primera parte hacia tierra, el tercer cuarto bien, pero de barra para adentro ahí perdimos un par de olas que fueron la clave para que se nos fuera Costape. Lo de siempre, es difícil estar aquí porque vienes una semana y vosotros estáis aquí todo el año, entonces claro, no puedes tener el mismo rendimiento. De todas formas, opciones de ganar la bandera hay. Hombre, levantarle esos 11 segundos a Orio y los 6 que nos lleva Costape o los 8 que nos lleva Costape es muy difícil. Bueno, intentaremos por lo menos remontar un par de puestos si es posible y por lo menos lo que es la estancia aquí, el viaje, nos quedemos un poquillo más a pre y no quedemos empeñados. Que lo consigáis, suerte. Gracias. Estropadaren buruan Orio eta lehen eta bigarren kaleren artean, ikusi duzuen momentu batzutan ez dela tarterik ere izan. Azken orduko albiste baten berri badugu, zoritxarrez, atentatu bat itziarren, Txitxarro diskotekan, leherketa